Dakizuen bezala, txapelketak aurten 10 urte egin ditu, baina txapelketan hasiera hau, txapelketa baino lehena hori bazegoen beste histori bat, orain dela 15 urte hasi genduna, Gaztetxetik atera zen futbol talde bat, hori, esan bezala 15 urte egin ditu aurten, futbola asko maite zen Legazpin, Ilintxan taldea zion, baina jende asko ketzuen tokirik Ilintxan, eta erabaki izan talde bat sortzea, ez alternatiba, alternatiba bezala azkenen jendek futbola jolasteko. Orduan bildu ginen Gaztetxen, jokalariak, direktibako taldea izango ginena gero, eta sortu gendun Gaztetxeko taldea. 4 urte, iraunzon talde horrek, notatu zen arrobi falta, eta azken urtean ja pixkate motivazio falta, jendea adinaz gora zijon, eta pixkat horregatik desagertu zen. Baina, lortu gendun 4 urte horietan kategori zigotzea, Ilintxan kontrako derbia jokatzea, eta nik uste Legazpiri ere kriston bizitzen eman geniola urte horietan. Bikuina betetzen zen, jendeak esaten zen aspaldi bikuina horrela ikusi gabe zeukala, Ilintxak 2. mailan jolasten zunetik, hau da Ilintxako urterik onenetan, eta azkenen izan zen guk uste du historian geratuko den zerbait, guk beti biko du gogoan hori, Asier portero izan zen, lehendakari bezala ibili nintzen, eta 4 urte, asteroa tope, jokalariekin, kriston giroa taldean. Kanpoko partidotan ebai. Kanpoko partidotan ebai, jende pila juten zen. Baina, iritsi zen azkenengo urtea igoera horrekin, partidoa galtzen genitu, etzan hain polita, eta arrobi falta horrek ere, bagintzun hori desagertzea, ez? Eta gero 2008an, Gaztetxeko talde hau 2002-2006 inguruan jolastu gendun, artean jolastu gendun, eta 2008an erabaki gendun, txapelketa bat. Genuen futbola jolastu nahi zola, eta txapelketa bat ikean. Piskat Legazpiko Gaztea klubaren hildo horretatik jarraitu gendun txapelketa hori antolatzen. Txapelketa hau antolatzen hasi ginen, ez? Eta hasierako hori piskat bildurrakin zema jende parte hartuko zon, eta guatzez lehengoko arauetako bat izan zen, gutxienez 8 talde apuntatzea. Eta ondio mantentzen da. Mantentzen da, zema jende apuntako da, gure sorpresa eta lehenengo urteen 20 talde. Guretzako hori izan zen, hortikan horrea, bigarren urtean 24 talde apuntau ziren, ez da? Nietzako urteri politena, handi guatzen ez final egunen da bufandakin da urteri izan zen. Final egunak eta beti da politak, eta hasiera esan da bezala lehenengo urte hori izan gehiago, azkenek egun ze jende jolastuko zon, ze onarpena izango zun txapelketak, guretzat dana berria zen. Bagenek egun beste herri batzutan antolatzen zala, pixkat horrek ere gure animatu gintuen baita txapelketa antolatzea, beste herrietan izugarrizko jartzuna zeukan, baina hemen badu hori gendukan. Eta ikusi gendun, ez uste bat hartu gendun, ez uste galanta hartu gendun lehenengo urtean. Eta hortiko aurrera baita usteet urtero. Urtero izan da... Txigea 37 talde, zen bat? Gehiena 37 talde egin dela urte batzuk. Eta hori erantzune izaten da, izan da ikaragarria. Gauza da, herri mailan egiten den lana dela ikaragarria. Hemen 400 pertsona juntatzea kirola egiten, hori da, niretzako da... Ni akordatzen naiz ikusi nun, lehen urten edo hola, egunkarian. Hor Gipuzkoan ez dakizea antolatu zuten kriston txapelketa eta oso ondo dana, 500 pertsona apuntauta eta ni esan nume, kagoen dio 500. Hemen 400 ia 500, bakarri Legazpin. Da pasada. Antolakuntza mailan da kriston lana, eta hori gutxitan eskertu dugu, baina ez egia da. Baina hori nobaritzen da ere, Urbiltzen donen jendea dago hitz egiten eta... Bakarri pasau hartzea hemendik astentzear oin dela 2 aste. Normalen ez da inorroten eta jendea beroketak eta jolasten, Ekarpen bezala usten dut nahiko nahi izan dala, o izan dala eta segitzen da izaten, da,
gauza asko pentsatzen zuen urte baten ondo juten danen, gero igualia lehenengo urtea izango da, eta igual gero ez da izango, baina, bueno, tema honekin adibidez, 10 urte balin badoaz, nire ustez, ez da beragun, beti ondo, berdintza, tabernarintza desde luego oso ona, bai, azte buruan hango partidu buka ondoren, beti ere pixan nabaritzen dan, ez den danen jendea pote batzuk atzalden, eta beste, eta bueno, egun berezi hortan bazkari honen, desde luego, da konsiderauta herri mailan tabernaratan, praktikamente festa egun bezala, osea, da atzaldeko 7-etatik 8-etatik goizeko 5 eta atoperan egitea, osea, guretza desde luego tabernari bezala, oso egun berezie, egun politxe eta... Ez, bueno, nik lehen urtetik hartu dut parte txapelketan, 2008-tik, gaina, lehen urteen finala jolaztatuko egun, galdu guen arren, eta, lehen urtetik txapelketa berezi izan da, bai niretzat eta bai lagunentzat. Eta, urte pasata gero, duela 5 urte eukiruen aukera txapelketan sartzeko, ez ni bakarrik, ni tame 5 lagun. Eta, barrenka bezala hartu izan genuen, hasieran lagun talde batek hasizuna jarraipena emateko, Edurne Asier eta Azpekin. Eta, gustora egin dugu hasieratik. Ez dakit, gogorra da, gogorra. Azkenen da, maiatzetik aurrea astebururo lotzen zaitun zerbait da, baina gustora egiten dut, zatik ambiente hona goten da bikuñan. Baina lehenik eta baina eto lakuntzai, eskerrak eman. Hori da, hori garrantzitsuna. Ez dara zer, baina Kriston lana da, gaina 10 urtetan segidan montatzea. Eskerrak eman barzai Azpe, Asier eta bai laguntzen egin guzti baita. Bolondrez guzti. Oin gazte jendea sartu da. Niretzako errezena da, etorri, aldau, jolastu, dutxau, eta hankain. Horratzen kriston lana dau eta bai. Nik uste dut azkenen Legazpiko 200 gazte, neska eta mutil, egotea, ez dakit, 5 asteburutan, 6 asteburutan, edo pixkat gehiago igual ez dakit seguru zen badien, hemen larun bat eta igandea oso importantea dela, nik uste dut hori. Bueno, txapelketan parte hartzean eretzat berezia izan da. Azkenean lehiaketa ezberdinengatik ezin izan dut horren beste parte hartu. Baina, ahal izan dudan guztietan jokatu eta asko disfrutatu dut herriko jendearekin jokatzen. Uste dut gainera herriko ekimenen artean jende gehien mugitzen duen ekimena dela. Nola mugitzen duen txapelketak herrie. Atatzen zaren hendikan, aurkitzen zera zure talden daula, beste talde bateko jokalari batekin, eta irabazingo izeula, no seke, nik uste eta hauek pasako diela. Juergan eta hola baita. Azten zaitekin beste batekin, eta nesta ez dautu eta inoz sekula jakin nintzen inoz, eta berdin kriston harremana hortako, Bi arlo desberdin daudelako asunto honetan. Bat da, ariketa fisikoa egitea teknikoki guretzako oso onuragarria da, eta nik uste herriak edo jendeak ariketa fisikoa egin behar dula. Eta beste alderriti berriz, nire itziz horrelako ekimenak egiten dutena da, herria sendotu, esaten den bezala hacer pueblo, beste jende horrelako ekimen bat egiten, herriari sendotasuna ematen dio, jendea herri sentitzen da, eta sentimen hori nire itziz oso importantea da soziologikoki. Hasieran ematen do kostatzen dela, ze izango da, ez? Kosta edo, lehenengo urtea, eta, 10 urte oso solido daula ematen do, ez? Eta, nahi garrantzituna jende asko parte hartzea, eta jende baino gehiago parte hartzea herri guztik daukela. Ze galdetu, atento oten da ze gertatzen da, hemendik ara partido doatzenen gaztek nola juten dian, eta ikustezula xarma o xalxa pixkat, ez? Eta ez gain gaztek, porque ondio batzuk horrego getarte baina. Ni sartu nintzen txapelketan nera nahian koharriakokin, neska bakarra nintzen, baina animau nintzen. Zati txikitatik euki lotura gogor bat futbolakin, eta animau nintzen. Gero lo uniko hasi nintzela unibertsitaten, futbol alde batea uzten jo nintzen, eta horrekin batea futbol txapelketan baita arretirau nintzen, baina enon nahi txapelketatik erabat atera. Orduan pentsau non, lagunak eta ezagunak neuzkela antolakuntzan, ikustea txapelketa beste puntu batetik. Eta hori proposau nien, eta baiezko eman zeaten, eta aurten da nire lehen urtea antolakuntzan nahola, eta hasi naiz bilera eta juten, ikusten zelan da hon atzetik, eta
Ni uste ni giro poliki ikusten dutela jenden artean. Pike zaten da futbolen, kanpo zelaien, baina bestela jendea oso gaia dela. Bai, bueno, este año nos vamos a ganar, vamos a partir, burruka hori ez, behaien artean. Eta, bueno, giro poliki izatea. Momentu berezienak, asko izan dira, baina batez ere Burkinarekin erazi dudanean, eta, mundialeko urtean bueltatu nintzenean, zelai guztia finaleko gunean zorionak zuri abestu zuenean. Momentu hon asko, basierre komentatu duan bezala, final egunak dira izugarriak, sortzen den giroagatik, gainea bala hostia, akordatzen nahi zondio laguntzaile batek esaten ziguna, ez? Ez zola inor laguntzen, ekonomikoki, baina gu laguntzen gintula, gehien bat ikusten zolako, bere alaba jolasten zon futbolea, zan gaztea, lehengo urtea izango zen, eta gero 50 pikuko urteko jendeak ere jolasten zula, ez? Eta azkenengo gunean, final egunean, danok elkarrekin festa bat antolatzen zala, ez? Ez dakit generazio arteko festa bat dezela, herri festa bat dezela. Hasieran ere igual kostau zitzaigun, denok herri bezala, ze garrantzi eduki duen, ez? Gaztetatik ikusi dute, gaztetan, gazte dienen lortu dute ekipoa egitea, eta beti daukete bere ilusio hori, gaztea, betetze dutenen bere urte minimo hori iteko, taldekin daude, eta hortaz aparte, herrien ikusten da, herri osoa nola, ez dakit, ekarpenengatik edo bai final egunen iten den histori guztie, ikusten da islada, ez? Azken indarra daukela eta... Importante hori, 16 urte betetzeko gogoa izaten dute, 14 inda biltzenen da 15ekin niko inetxen ikusten hori. Eta 15 urte eta urren urten aldi jolastu ia, badaukeu ia aukera hori eta atzeti datozenak eba ikusten du zerbait. Politi, ez da pixat oso ireki dadetan, da gauza ni 51 urtekin aldaten ikustea guten ez, da nire semea 10 urtekin pundan azte buru hor pasau zuen. Ni finaleta hasinan usteten nintzela etorten, ni hauke rekurda hemen justo maiatzeko 20-22 azte burue etorri, eta ordanak txiki-txikik belarretan botata egozein taldekin, porque ez genuen ezaute jendea eta gaina berdintzite egun zein zan, animatzen, baina muerte. Hori, gaztena nahi asko gustatzen da, gaztek ilusio hori daukete ekipa sortzeko eta ja daudeiak txapeliketa aurretik nola egin eta beheren artean elkartu. Eta gero kontrakoare bai, ez, azkenen edaden aurrea juten geanak, ja ekipoa zailago egiten da eta talden misto bat egiten da eta hori ere bai lortzen da taldek ateatzea, ez? Gero eta gehiago kostatzen da, baina hori ere bai. Nik ejemplo bezala aurreko bat ere tabernan batek esatezin, dauzket, 48 urte, eta aurten ondio jolastu baretu, urren urten ez dakit, baina nauken gogoa, ni talde baten, da nire semea beste talde baten egotegoa, eta hori lortu dut, aurten. Nioratzen naiz hasiera baten, etortzen ginela bakarrik finala ikustea, bazalako nahiko eguna handia edo eta ezaguna herrin. Eta gero ja hasi ginela txapelketa jarraitzen, eta ikusten genuela giro politia zehola eta hainbat talde animatzen ziela, eta pentsau genuen guk ere animatzea, eta geroztik, hau da laugarren urtea jolazten ari gana eta gustora gira. Hasieran aukera ematen genduen mutil taldeak, neska taldeak edo talde mistoak sortzeko. Eta hasieran, ez dakit lehenengo urtean 3 neska talde edo aterazian.
Eta bueno, esan genien, jode, nahi badezue, laugarren talde bat lortzen badezu edo, beste txapelketa bat egiten dugu aparte zuentzat, nahi badezue, eta bestela jokatzen dezu danokin batea. Eta hasieratik argi eduki duten eskek, danokin jokatu nahi dutela, txapelketako parte izan nahi dutela, eta jode, iruditzen zaigu oso goza polita, ez? Azkenen danok elkarrekin, eta danok egin jolastea. Eta bat izatea, danok bat izatea. Asko eskertzen dugu azkenen guri guztia parte hartzea, azkenen neska talde bat izan da baita, nik uste dut meritoa daukeula baita apuntatzea, baina azkenen gu juten geha partido guztita gogo guztikin, eta gure kasun adibidez neskontrol taldea da, eta azkenen ia denak jolastu izan dugu futbolen, eta honek baita ematen digu aukera gure hobi honekin segitzeko baita, bez? Bai, gu azkenen apuntau ginenen justo matrakak aukzeren, eta gogo asko geneukan jolasteko bai hemendik kanpo gustatzen zaigolako futbola, eta bai nahi genolako herriko txapelketa baten parte hartu, eta bai igual hasieran urduritasuna edo taldea ez dalako igual hain erresa elkartzea neskak hasieran, eta gero bileretan gaztenak ez genekila zein kontatuko hortzitzen hola. Honena izan zen partido baten lehenengo mutilen aurka izan zen, mutil zarrago batzun aurka eta lehenengo zatin batin genula. Eta kriston kabreokin zerela. Subidon. Ez que ikusten zerien saiatzen ziela ezin zutela, eta jaten jo, paseotze ondo iten nahiko, ez? Bueno, gero ya sartu zizkiguten golak, Bai, lehenengo zati honek ontzen. Baina, bueno. Ikusia baita, ziren gazteago gineren, nerviosago geren, abertzen arka tokatztegun, dena mutil zarrago ezakiz eta horten saia gero eta zarrago egiten zaren, baina zu horrek importantzia gutxi ematen diozu horri. Azkenen da, otra bidila, ezakit. Neskan arten, igual, aukera gehiago ezkezu irabazteko gola, baina ez da saltxe iguala. Nik uste guri gehiago motibatzen dugula eta txapelketa orokorran parte hartzen. Gehiago motibatzen zu. Pitxitxi bezala, apostazunez, behintzat, ameste jenden artean, urte baten behintzat. Baina nahet esan, nik Hektoli, zati Hektolekin batea banaun nun. Hektol beste eta biok izan ginen. Hektor Diez. Hektor Diez, eta bi bota antziela, eskubikoa eta ezkerrekoa. Zer hartu zen, eskubikoa ezkerrekoa? Ni bikin, burukin, eskukin igual baten bate bai, baina... Ni aizonaga, lehenengo enola espero, irabaztea, laugarrena gelditu ginen, uste bigarren kampionatua segidan gelditu ginen laugarrena, o segidan o bat bai gero bestea ez da. Enun espero, eta pixka eta rapauzino, gradan neola juergan, pixka liau eta rapauziten, baina bueno, ondo, bai. Ni sari hartzeko hone bai, kargauta, ez que normala da. Pixka kargauta finalen zare eta zare gehiago igual juergan, partidu, nortzare. Ni txapeldun bezala, hiru txapelketa gaina irabazi deula, bueno. Tapitxitxi bat baita. Nahi ezken duen, pitxitxi ni, Ez, pasada bat, eta ez da bakarrik irabaztea, da finala jolastea, Championseko himnokin irtetzea, jende guztia ikustea gradan, bengalak eta hori da pasada bat, eta gero gainea jolastu ditugu hiru finalak, justo irabazi ditugu eta pasada bat. Ni bezalako pakete bat gainea, ez pitxitxita dena, hori izan zen un aksidente pitxitxina edo... Hortio kasko estremoare, bai? Hori da, ez, baina hori, ni bezalako pakete bat, hiru txapelketa ukitzea, esaten do ze talde daukeun eta hori da, kristona finala jolastea dala pasada bat. Azkene hirugarren eta laugarren postua penaltitan.
Eta izan zen la hostia. Hor gehiago inbartzan partidu, gehiago inbartzan partidu eta a tomar por culo, empate. Bai. Trofea erditzin moztu eta... Listo. Así de claro, tío. Bueno, Txomin eta ni apostau genuen, kubata bat. Txomin portera? Bai, karo, azkene, segin gelditzen zan gehiago. Bueno, behintzat kubata botazen duten. Eta bea gelditu zan 5 eta ni 4. Hostia, tío. Todavía se lo debo. Ese no pagues. Astero ona etortzen den jendea, bikuina betetzen dagoen jende guzti hori, urte guzti hauetan lagundu diguten komertzio elkarte eta banakako guzti horiei, danon artean, santeten bezala danon artean egiten dugu txapelketa, hau zerbait bada guztiongatik da, eta espero dugu guk egunen batean ez dugu jarraituko, baina badakigu atzetik jendea datorrela, eta jende horrek aurrera egingo dula, eta atzetik ere, gure 10 urte hauetan egin dugun lana, guk eskertuko nuke jarraipena ukitzea. Momentu askotan gorra izan da, beste askotan eskertzekoa da, jendeak emanten erantzunagatik. Baina hemendik deialdia egin atzetik datozen parte hartzaile guzti hauei, honek jarraipen bat izan dezala, ez daitela hemen, ez dadila hemen amaitu guztien dugunean, edo gure atzetik datozen hauek guztien dutenean, jarraipen bat zeuki dezala honek.